menos de Ginebra. Lo que ocurre es que no quiero hacer uso del derecho del no contestar más que nombre y apellido, porque quiero aprovechar esta ocasión para exponer la lucha del pueblo vasco, la versión que sufre con Escania Abenduan 50 urte bete zian Burgosko prozesua abiatu zala. Zalentzari gabe mugarri bat izan da gure herriaren historian. Izan ere, Franco buru zutela, Espainiako militarrek 16 euskal militante epaitu zituzten, eta horien artean Itziar Aizpurua eta Jokin Gorostidi Debako herritarra zeuden. Debako udaletik jakinik bi herritar epaituak izan zirela prozesu hortan garrantzitsua ikusi gendun hori gure herrira ekartzea eta gure herritarrekin konpartitu ahal izatea, eta bizikidetza batzordean landu ondoren Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Arantzadi Zientzia Elkarteak elkarlanean landutako erakusketa hau Debako herrira ekartzea adostu gendun. Erakusketa honek honakoa erakusten du. Batetik testuinguru politiko orokorra azaltzen digu, Hego Euskal Herriko kasu zehatzera ere badator eta testuingurua zein den azaltzen digu. Bigarrenik giza eskubideen urraketa eta lehendabiziko heriotzak ere aipatzen ditu, eta ikusentzunezkoen bitartez Burgosko prozesuaren nondik norakoak nabarmentzen ditu. Eta azkenik, ondorio gisa, pixkat gure herrian frankismoaren azken urte horietan emandako gertakariak azaltzen ditu, eta bitxikeri gisa 1978an eraile izan zen euskal militantea Txabi Etxebarrietaren objektu pertsonalak ere badaude bertan. Gertakari horietatik mende erdia igaro denean, horrelako ekimenak oso garrantzitsu eta beharrezkoak diala uste dugu Euskal Herrian bake, justu, betiereko eta demokratiko bat eraiki ahal izateko.